Oianek Antero deitzen naiz eta nire masterra amaierako lana aurkeztu berri dut Donostiako Informatikako fakultatean. Nire masterra amaierako lana hizkuntza ereduei buruz da eta zehazkiago Euskal Herriko ezagutza hizkuntza ereduei nola irakasten ahal diegun aztertu dugu. Hizkuntza eredu bat neurona sare bat da eta sare horiek oso handiak dira eta testu pila batekin entrenatzen dira, parametro asko dituzte eta konputu asko behar dute ibili ahal izateko. Ematen zaien testutik testua sortzen eta ulertzen ikasten dute. Ikerketa honetan lehenengo egin duguna da jadanik existitzen diren hizkuntza ereduak probatu eta ebaluatu ikusteko Euskal Herriko ezagutza daukaten edo ez. Horretarako lehenengo testerako datu multzo bat sortu behar izan dugu. Datu multzorik ez egolako Euskal Herriko ezagutza hizkuntza eredu horietan ebaluatzeko. Ebaluazio hori inglesez egin behar izan dugu, hizkuntza eredu gehienak inglesez erabiltzeko egin dituztelako, interneteko datuekin ikasten dutelako eta interneteko datuak ingelesez daudelako. Hortaz, ebaluazio guztia inglesez egin dugu, Euskal Herrikoari buruzko galderak eginda. Ebaluazioa egin eta gero, ohartu gara hizkuntza ereduek ez daukatela Euskal Herriari buruzko ezagutzarik eta orduan hainbat modu erabilita saiatu gara hizkuntza eredu horiei Euskal Herriko ezagutza irakasten. Lan honetan ChatGPT ikertu dugu, noski hori baita hizkuntza eredurik ezagunena. Ohartu gara ez zebilela oso ondo Euskal Herriko galderak egiten dizkigunean, baina ChatGPT eredu pribatua da eta orduan ezin dugu gure ezagutzarekin aldatu eta moldatu. Eta orduan Llama2rekin egin ditugu probak, Llama2 eredu librea delako eta orduan bere pisuak eta aldatzen ditugulako gune dugun ezagutza eta testu guztiarekin. Egindako esperimentuetan ohartu gara Llamak zailtasunak zituela Euskal Herriari buruzko galderak erantzuteko. Adibidez, Francoren diktadurak euskarantze eragin izan duen galdetzean, esaten dute euskara ofizializatu zutela eta badakigu hori ez dela horrela izan, badakigu Franco garaian euskara zapaldua izan zela, orduan hemen arazo bat dagoela ikusi dugu. Beste adibide bat emateko hemen esaten digu Itxaroborda Pauen jaio dela eta badakigu Itxaroborda Baionan jaio dela eta ez Pauen, orduan holako galderak eginda ikusten dugu Euskal Herriko ezagutza txertatzea beharrezko dela, hizkuntza eredu horiek euskarari buruzko ezagutza eta Euskal Herriari buruzko atazetan erabilia izateko. Ikerketa honetan zehar, teknika ezberdinak probatu ditugu, hizkuntza ereduak Euskal Herriko ezagutzara adaptatzeko edo haiei Euskal Herriko ezagutza irakasteko. Eta horien artean probatu dugu ereduak guztiz Euskal Herriko ezagutzarekin entrenatzea, baina hor ez dugu emaitza onik lortu. Eta gero beste teknika berritzaileago batzuk probatu ditugu, adibidez ezagutzaren edizio teknikak ditzen direnak, horiek egiten dutena da ereduko neurona sare osoan zehar bilatzen dituzte ezagutza konkretu bat daukaten neuronak eta neurona horiek bakarrik aldatzen ditugu. Eta teknika horietariko batekin lortu dugu emaitzak asko hobetzea. Esaterako hasieran oinarrizko Llama ereduak 130ko asmatze tasa zeukan, baina gure eredu berriak 195ko asmatze tasa lortzen du, orduan hor hobekuntza nabarmena lortu dugu. Esan behar da hor egin ditugun aldaketak justu guk nahi genituen ezagutzari buruzkoak izan direla, eta orduan beste Euskal Herriko gauza bat galdetzen bat dugu horra agian kale egingo du ereduak, orduan hor oraindik lana badago, etorkizunerako. Hurrengo pausoak izango lirateke hizkuntza eredu hauei Euskal Herriko ezagutza txertatzeko beste modu batzuk aurkitzea eta gainera lortzen badugu euskaraz erabiltzen alden hizkuntza eredu bat hori are hobeto izango zen. Euskaraz eta Euskal Herriari buruzko ezagutza izango lukelako eredu horrek.